Arratsaldeon. Gure herrian hainbat espezie autoktono daude. Horien artean txakurra, esate baterako. Txakurren artean, baita ere ezagunena eta gure artean arruntena dena euskal artzain txakurra da. Baina euskal artzain txakur bat daukaten pentsatzen duten guztiek benetakoa daukate. Egun espezie honek bi barietate dauzka, iletsua eta gorbeiakoa. Reportai honen bitartez, nahi duguna da euskal artzain txakurren nortasuna eta berezko ezaugarriak ezagutzera eman. Ongi etorriak euskal artzain txakurraren ezaugarrietara. Gero arte. Arratsaldeon. Esan bezala, euskal artzain txakurran bi barietate daude, iletsua eta gorbeiakoa. Gure artean gaur gorbeiako euskal artzain txakur bat daukagu. Lur dauka izena. Lur, etorri hor. Ikusten duzuenez, gorbeiakoa gorria da. Horregatik ere esate zaio gorri edo gorbeia euskal artzain txakurra. Bere ezaugarrien artean tamaina dago. Tamaina bi daukate. Txakur hauek 20-30 kilo tartean mugitzen dira. Bere ezaugarrietako beste bat begiak dira. Begietan marra bat daukate, margosta balituzteke bezala. Baita ere aurpegian, ikusten ez, 5 lunar edo orbe dauzkate. Gorbeiako euskal artzain txakurra, esan bezala, gorria da. Gorria oso osorik eta argiagoa edo barrutik. Buztana iletsua daukate eta ezaugarrietako bat, erakusten baldin badu, atzeko atlaskarau edo espoloia da. Euskal artzain txakur guztiek espoloi hori daukate. Orain ikusten ezagun txakurau mugimenduan.